Arratsaldeon ikusle zer modu zongi etorri bertzegun batez, Xaloa telebistako bertan berri albistegira. Gaur uztaiak 18, asteartea da, asteragoaz egunak utzi dizkigun albisteekin. ...2016ko San Ferminetan emakume bat taldean bortxatzeagatik espetxean dauden 5 gizonak ez dira kartzelatik aterako. Epaiketa iritsi bitartean behin-behineko askatasuna nahi zuten 5 gizonek, baina Nafarroako lurralde auzitegiak ez du halakorik onartu. Nafarroako gobernuak 6,6 milioi euroko gastua baimendu du Navarra Arena pabiloia martxan jartzeko. Euskal Herrian izan diren azken lan istripuak salatu dituzte eta prebentzioan inbertsio gehiago eskatu dute. Osasunbideko larrialdi zerbitzuek 457 artatze egin dituzte aurtengo San Ferminetan, jazko datuekin alderatuz, entzierroan zauritutako pertsona kopurua 126 jaitsi da, eta jaiei dagozkien ezbehar kopurua 107 handitu. Aurten 5,28 hazi da hiri garraioko bidaien kopurua Iruñerrian. Iruñako historia eta ziudadelako sekretuak ezagutzeko gotorlekuetara bisita gidatuak antolatu ditu Iruñako udalak uztailaren 24tik irailaren 30era. Iruñako udalaren txankletak 17 gazteen aisialdi programan izena emateko epea zabaldu da. Astearte honetako albisteekin hasteko iazko San Ferminetan emakume bat taldean bortxatzeagatik espetxean dauden 5 gizonak ez dira kartzelatik aterako. Epaiketa iritsi bitartean behin-behineko askatasuna nahi zuten 5 gizonezkoek, baina Nafarroako lurralde auzitegiak ez du halakorik onartu. Nafarroako lurralde auzitegiak ez du onartu iazko San Ferminetan emakume bat bortxatzeagatik espetxean dauden 5 akusatuen eskaera. Epaiketa iritsi bitartean behin-behineko askatasuna nahi zuten 5 gizonek, baina ez du halakorik onartu auzitegian. Espetxean segitzea da hartu duten erabakia, baina boto partikular bat ere izan da magistratuen artean. Boto partikular horretan ulertzen du magistratu horrek espetxean egotea baino badela beste alternatibarik, 6.000 euroko fidantza ordaintzea, etxe bizitza bat designatzea, momentu oro eurekin harremanetan egon ahal izateko, telefono bidezko kontaktua izatea eta pasaportea erretiratzea. 2016ko San Ferminetan, uztailaren 7arekin, emakume bat bortxatzea leporatzen diete kartzelan dauden 5 gizonezko horiei, eta Ministerio Fiskalak 22 urte eta 10 hilabete arteko espetxe zigorra eskatu du euretako bakoitzarentzat. 5 akusatuen abokatuak beste behin Nafarroako lurralde auzitegiari ekainean eskatu zion behin-behineko askatasuna akusatuentzat ez dagoelakoan ihes egiteko arrazoirik, ez dagoelako frogak hausteko arriskurik eta bortxatutako emakumearen ondarearen aurka egitea edo berriz ere delitu errepikatzeko aukerarik ez dagoelako. Eskaera horren aurrean Nafarroako lurralde auzitegiko 2. sekzioak iritzi du aurreko eskaeretan egin bezala, behin-behineko espetxaldia izan ere, epaiketaren gertutasunak eragin dezake askatasuna emanez gero justiziari izkin egitea saihestea. Taldean berriz ere delitu berbera egitea ere ezin dela bazterrean utzi iritzi du lurralde auzitegiak bere autoan. Aipatu behar da 3 magistraturen iritziaren bidez jakinarazi dela, azkenik, ez zaiela behin-behinean aske utziko emakumea bortxatzeagatik espetxean dauden 5 gizonei. 3 magistratuetatik batek dena dela boto partikularra eman zuen, esanez, ez dela onargarria urtebete espetxean behin-behinean egotea eta epaiketa gertu dagoelako egoera horretan segiaraztea. Horregatik egin du neurri alternatiboak ezartzearen alde. Gainerako 2 magistratuen ustez preso egon behar dute akusatuek epaiketa izan arte. Epaiketa hori udazkenan izan daiteke segurionik. Nafarroako gobernuak 6,6 milioi euroko gastua baimendu du Navarra Arena pabiloia martxan jartzeko. Gelditzen den obra egiteko eta azpiegitura hornitzeko erabiliko da diru hori. Nafarroako gobernuak 6,6 milioi euroko gastua egiteko baimena eman dio Nafarroako Kirolaren eta Gazteriaren Institutuari Navarra Arena pabiloiaren lanak amaitzeko, hornitzeko eta prest jartzeko. Azken finean, helburua ateak irekitzea da. Lanak aurtengo azaroan hasiko dira eta instalazioak 2018ko azken hiruhilekoan abian jartzea aurre ikusita dago. Hasieran jakinarazi zen moduan azpiegitura berria erreferentziazko esparru bat izango da Nafarroako Kirol esparruan. Horretara
eskaintzarako, pabiloia azkain, jadanik dagoen eskaintza osatzen duten kirol eta kultura jardueretarako bakarrik irekiko dena, komunitateko beste azpiegituretan daudenak baino lekuk gehiago eskaintzen dituzten ekitaldiei erantzuteko. Eraikinaren zati batean, Nafarroako Kirolaren eta Gazteriaren Institutuko Kirol Esparruaren egoitza eta Federazioen egoitza den Kirolaren etxea izango dira modu iraunkorrean. Euskal Herrian izan diren azken lan istripuak salatu dituzte eta prebentzioan inbertsio gehiago egitea eskatu dute sindikatuek egindako elkarretaratzean. Euskal Herrian azken 10 egunotan lan istripu zil dira 4 behargin, prekarietatearen ondorioak jasan dituztela salatu dute sindikatuek kalean. ELA, LAB, SK, Steilas, N eta CGT sindikatuak lan istripurik ez goiburuarekin elkartu dira kalean protesta egin asmoz. ELA sindikatuko Andoni Larraldek nabarmendu du lan baldintzak gero eta gutxiago daudela, prekarietatea gero eta zabalduago dagoela eta desinbertsioa nagusi dela enpresetan. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak. Osasun bideko larrialdi zerbitzuek 457 artatze egin dituzte aurtengo Sanferminetan. Iazko datuekin alderatuta, entzierroetan kaltetutako pertsona kopurua 126 jaitsi da eta jaiei dagozkien ezbehar kopurua 107 handitu da. Osasunbideko ospitale eta ospitalez kanpoko larrialdi zerbitzuek jaiei zuzenean lotutako 457 artatze egin dituzte 2017ko Sanferminetan. Hau da, 2016an baino 107,02 gehiago. Zaurien jatorriari dagokionez 74 entzierroetan izan dira eta 380 jaiei dagozkien beste ezbeharrei. Nafarroako gobernuak eskerrak eman dizki osasunbideko profesionalei, gurutze gorriari eta diako voluntarioei, SOS Navarrakoei eta zezenplazako osasun langilei egun hauetan guztietan egindako lanagatik. Eta aurtengo Sanferminetako datuekin jarraitu, 5,58 hazi da hiri garraioko bidaien kopurua Iruñerrian. Kopuru hori oso errekorra da, jaietan 2009an izandakoan gainditzen baitu, 1.107.000 inguru. Bidaia kopuru handiena izan zen eguna hilaren 7 izan zen, 228.000 bidaiekin, ondotik hilaren 6 eta 8 izan ziren. Beste behin ere 24 orduko zerbitzu ezarri du Iruñerriko mankomunitateak Sanferminetan. Ohiko ibilgailu kopurua baino handiagoa izan da lanean. 114 autobus aritu dira zerbitzua ematen eta hauetatik 54 eguneko 24 orduetan aritu dira lanean. TCC enpresak 435 gidari jarri ditu lanean eta orotara 480 lagun aritu dira lanean. Beste alde batetik Sanferminetan 2 eraso egin dizkiete hiri garraioko gidariei. Azken urte honetan mankomunitateak langile gidarien segurtasunaren arloan lan berezia egin du. TCC enpresa eta langileen batzordearekin. Adibidez, Sanfermin jaiak hasi baino lehen bideozaintzako kamerak dituzten 12 autobus hasi ziren lanean. Bestalde eta honekin batera 1130 kilo hondakin bildu ditu Iruñerriko mankomunitateak. Orotara, iazko jaiekin alderatuta 0,28 gutxiago da. Sanfermin jaietan hondakinen bilketa gaikako edukiontzien bidez eginda bigarren urtez, frakzio desberdinak bereiztuta botatzeko aukera edukitzeko. Ur kontsumoari dagokienez uztailaren 6 eta 14 artean Iruñan erregistratutako bataz besteko emaria 551,3 litro segunduko izan da, iaz baino 9,5 gutxiago. Jaien ingurunean bataz besteko emaria 106,3 litroko izan da segunduko, iaz baino 3,91 txikiago. Eta Iruñako historia eta ziudadelako sekretuak ezagutzeko gotorlekuetara bisita gidatuak antolatu ditu Iruñako udalak uztailaren 24tik irailaren 3. Iruñaren historia eta ziudadelako sekretuak ezagutzeko gotorlekuetara bisita gidatuak antolatu ditu Iruñako udalak uztailean eta abuztuan. Uztailaren 24tik irailaren 3 bisita gidatuak egingo dira egunero, 10:00 eta 6:00. Ostegunetik igandera 8:00 ere bai. Halaber, asteburuetan antzerkierako bisitak egingo dira harresien zaindariak ezagutzeko. Bisiten prezioa 4,5 eta 5,5 euro artekoa da eta dagoeneko izena eman daiteke Iruñeko turismo bulegoan oficinaturismoabildua.pamplona.es eta visitamurallas.pamplona@gmail.com elbide elektronikoetan
eta 948 42 0700 telefonoan. 4 bisita gidatu mota daude. Iruña, historia arresien artean deitzen da lehena eta egunero egingo da, 10:00. Iruña gotor hiria izateak hiriaren historia baldintzatu du eta nola eta zergatik izan den hori ezagutzea proposatzen du udalak bisita honen bidez. Eskarmentudun gidarien eskutik parte hartzaileek hiriaren zenbait leku esanguratsu ezagutuko dituzte. Bisitak ordubete eta erdi joko du gutxi gora bera. Bigarren bisita mota egunero egingo dena 6:30 bidaia Bastilloien barnealdean zehar izenekoa da. Izenak dioen bezala bisita honek Madalenako aurrekaldeko eta Frantziako aurrekaldeko Bastilloien barnealdera bidaia egitea proposatzen du, hiriaren babeserako elementu bezala erabili zireneko egoeran ikusteko eta bere sekretuak, funtzionaltasuna eta zentzua ezagutzeko. Bisitek ordubete eta 20 minutu iraunen dute gutxi gora bera. Kasu honetan ere bai, 2 egunez euskarazko bisitak egingo dira, abuztuaren 12an eta 26an goizeko 11etan. Hirugarren proposamenaren izena da Ziudadelako sekretuak, barrutik gotortua erakusteko bisita hau ostegunetik igandera egingo da arratsaldeko 8etan eta honako toki hauek ezagutuko dira. Guardia Gorputza, Kaserna, Arma Plaza, Kasamata, Antzinako Kapera, Poterna eta Laguntza atea. Bisita honen prezioa 4,5 eurokoa da. Pamplona Iruña kar txartelaren erabiltzaileentzako 4 eurokoa. Eta 10 urtetik beherakoendako doan. Bisitak ordubete eta 20 minutu iraungo du. Asteburuetan eskaintza horri antzerkierako bisitak gehituko zaizkio. Abuztuaren 5, 6, 12, 13, 19 eta 20an egingo dira goizeko 11etan. San Bartolome gotorleku txikitik irten eta zaldi zuriraino aktore batek arresiarekin lotutako hainbat pertsonaia antzeztuko ditu. Bisitak ordubete eta 15 minutu inguru iraungo du. Bisita hauen prezioa 5,5 eurokoa da, helduendako eta 2,5 eurokoa 5 eta 10 urte arteko aurrendako. Pamplona Iruña kar txartelarekin 5 euro helduendako eta 2 euro aurrendako. Eta gaurko albisteekin bukatzeko, udalaren txankletak 17 gazteen aisialdi programan izen emateko epea zabalik dago. Txankletak 17 gazteen aisialdirako udal programan izen emateko epea zabaldu da, 35 urte artekoendako eta Iruñan erroldatuta ez daudenentzako. Honako jarduera hauetan eman daiteke izena, Ziudadelako iles jokoa, piraguismoa, eskalada, urpeko igeriketa eta ohe elastikoetan salto egitea. Jarduera saio horien prezioak 4 eta 5 euro artean daude. Txankletak 17 programaren barruan ere abuztuan doako jarduerak eskainiko dira egunero gazteriaren etxean. Izen emateak gazteriaren etxean egin behar dira. Informazio gehiago eskatzeko, jo 94823231512 telefonora edo 3 bikoitza pamplonajovem.es. Izen emateak banaka zein taldeka egin daitezke. Bertzalde abuztuaren 1etik 31ara eta 14 urtetik gorako gazteentzako 26 jarduera egingo dira gazteriaren etxean egunero batez berdina arratsaldeko 7:30 gaueko 9:00. Guztiak doan izango dira eta ez da beharrezko izango aurrez izena ematea. Astelehenetik ostiralera eskainiko dira jarduerak. Dastatzeko menu moduko bat izango da eskaintza, salsa, hip-hop, dancehall eta sabeldantza masterclassak eta autoestimu, graffiti edo antzerki improvisaziozko lantegiak txandaka. Buztina modelatzeko, lurrinak egiteko, arropa kustomizatzeko eta ebagomazko horri markatzaileak egiteko parada ere izango da. Robotika laborategian eta ziberrikasgelan ere jarduerak eskainiko dira udan, zeinen bitartez ikasiko baita avatarrak eta Android mugikorrendako bideojokoak egiten eta bar. Arratsalde dibertigarria pasatzeko modua izango da eta bide batez urte osoan zehar gazteriaren etxean egiten diren jarduerak ezagutzekoa, zeinak irailetik aurrera berriro ere hasiko diren. Eta gaur ere temperatura altuak espero ditugu gurean. Goazen eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Gaurkoan uztailak 18 zerua hodeitsua hasi da orokorrean Nafarroa osoan, zaparrada trumoitsuekin han-hemenka. Arratsalde gau partean euri txikia egiten jarraituko du eta iparraldeko haize ahul-bizia ibiliko da. Temperaturari dagokionez, maximoak nabarmen jaitsiko dira. Iruña aldean giro hodeitsua.
Euri txikia egingo du, bai arratsaldean baita gauean ere, zenbait zaparrada trumoitsuekin noizean behin. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, iparralderantz joko duena eta 35 eta 19 gradu arteko balioa emango da. Baztanen euri txikia egingo du eta baliteke zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak izatea egunaren amaieran. Iparraldeko haizea ahul-bizia ibiliko da eta 31 graduko maximak eta 18 graduko minimak emango dira. Bihar Iruñealdean hodei gutxi goizean. Dena den arratsaldean bero hodeiak ugarituz joango dira eta baliteke zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak botatzea. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da bolada gogorrekin eta temperatura maksimoak zertzobait igoko dira. Baztanen hodei gutxirekin hasiko da eguna, baina aurrera egin ahala bero hodeiak garatuko dira, zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak botatzeko posibilitateekin. Hego-ekialdeko haize bizia ibiliko da bolada gogorrekin eta temperaturak berdintsu mantenduko dira. Uztailak 18 gaur, goazen albisten errepasoa egitera titularrekin. 2016ko Sanferminetan emakume bat taldean bortxatzeagatik espetxean dauden 5 gizonak ez dira kartzelatik aterako. Epaiketa iritsi bitartean behin-behineko askatasuna nahi zuten 5 gizonek, baina Nafarroako lurralde auzitegiak ez du halakorik onartu. Nafarroako gobernuak 6,6 milioi euroko gastua baimendu du Navarra Arena pabiloia martxan jartzeko. Euskal Herrian izan diren azken lan istripuak salatu dituzte eta prebentzioan inbertsio gehiago eskatu dute. Osasunbideko larrialdi zerbitzuek 457 artatze egin dituzte aurtengo Sanferminetan, jazko datuekin alderatuz, entzierroan zauritutako pertsona kopurua 126 jaitsi da eta jaiei dagozkien ezbehar kopurua 107 handitu. Aurten 5,28 hazi da hiri garraioko bidaien kopurua Iruñerrian. Iruñako historia eta ziudadelako sekretuak ezagutzeko gotorlekuetara bisita gidatuak antolatu ditu Iruñako udalak uztailaren 24tik irailaren 30-era. Iruñako udalaren txankletak 17 gazteen aisialdi programan izena emateko epea zabaldu da. Eta hausi izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mi esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Laktu jogurta, astindu eta edan. Laktu jogur. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino.
Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.